Badau handobo bat gaur urtiek beteko zandauena, oso gazte hil zan. 1956 zen jaizo zan, hau bebai Manchester handiaren inguruan. Gaur 70 urte bakarrekin gozan dauen Kevin Curtisek, Curtis. Benetan, Kevin Curtis Stringforden. Macclesfielden hasi zan, eta gazterik literatura, poesia, musika iuna interesaten jatson. Batez be David Bowie, Iggy Pop, William Burroughs eta J.G. Ballard zelako sortzaileek. 1960ko hamarkadaren amaieran Joy Division taldea sortu zauen eta abeslari izan zan, eta letra egile bebai. Bernard Sumner, Peter Hook eta Stephen Morris musikariekin batera. Beran ahots bajuek eta sakonak agertokiko dantza bortitz eta bereziak eta bakardadeaz, beldurrez, maitasunez eta alienazioaz idatzitako letrak taldeari nortasun guztiz barria emon eutxon. No Pleasure eta Closer diskoek post-punk musikaren oinarretako bat ezarri zien, eta Love Will Tear Us Apart, Disorder edo She Is Lost Control abestizek ondonengo talde askoren soinuen eragine beokin jauie. Arrakasta handitzen joan zan, bitartean Curtisek epilepsia, depresinue, arazo personal larrizek izan zauen, eta 1980ko maiatzaren 18an beran buruaz beste egin eban. 23 urte baino ez eukan. Taldiek Ipar Amerikako lehenengoko bira hasi beharreban, bezperan hil zan. Beran heriotzaren ostean gainerako kideek New Order sortu zauen, eta harrigarriz eta Joy Divisionek 29 hilabeteko ibilbidean 43 abesti baino ez ebasala grabatu, eta 120 kontzertu inguru emon zauen. Denbora labur horretan, rock alternatiboaren historiako talderik eraginkorrenetariko bat bihurtu zan. 2026en Joy Division eta New Order Rock and Roll Hall of Famen erakundeko hautatuak artean sartu zauen. Curtisen ondareak orain dino bizirik jarraitzen dau. Eta bagoez gure omenaldi txiki honetan Joy Division entzungu eta Curtis beragaz intzen zandauen kanta batzuk, lau konkretuki. Lehenengo kue, zelanez, aukeratu dutena omenaldi txiki honetarako da Love Will Tear Us Apart, Joy Division, aurruez.
maitasun harreman baten igaduraz, komunikazio faltaz edo bikoetaren arteko urruntxe emozionalaz berba itzen dau. Haien Curtis eta Bere emaztearen arteko eskontza krisiagaz lotuta dago. Eta noraetan gaixotasunak eta bizimoduak sortzen entzun arazoetan. Maitasuna, pertsonak elkartzeko indarra izan edo behar izana, eta banatzeko eta min emoteko gai dala erakusten dau. Joy Division Ian Curtisegaz. Bagoz, bigarren abestize, aukera du dotena, Sis Los Control. Honekon gaurko honetan, Ian Curtiseri ingotxagun homenaje txiki honetan. Kontrola galtzen dauen emakume baten historize komentaten dau, Curtisek enplegu bulego baten behar egiten eban, ezagutu eban epilepsia eukan emakume gazte baten inspiratute dau. Emakumie lan bila egoten zandan, bai krisi epilektikoak izaten ebasan, eta geroago Curtisek jakin eban krisi baten ondorioz hil zala. Handik itxire, Ian Curtis berari epilepsia diagnostikatu txoien, eta horrek esan nahi pertsonal eta iunaue emon eutxon abestizeri. Gaixotasunen aurreko beldurraz, gorputzaren kontrol galtziez eta gizartearen begiradaz berba egiten dau. Baguez. Rise and let it go. Just want to control.
esan da Sis Lost Control, Joy Division eta Ian Curtis. Urrungoko abestize transmission aukeratu dut. Irratizek, musikek eta komunidadiek pertsonengan daukien injarra buruzko abestize. Gauen erdizen irratiaren seinalie entzun, musikaren erritmuen sartun, eta une batez norbera arasetatik itzen dau eskapa. Edo bentset hauri da kantiek esaten duzkune. Bai, aldi berien, badako alde ilunago bat, jendiek pentsau barik seinaliari, ritmoari edo taldeari jarraitzien aurregaitzik, askatasunaren, alienazioaren eta musikaren bidez sortzen dan lotura kolektiboaren arteko tentsinue erakusten dau. Joy Divisionek kaleratu zauen lehenengoko singela izan zan, Transmission. Hori da transmisinue, irratizen eta musikie jentie lotuten dauen kantie Joy Division Ian Curtisegaz. Azkaningoko abestize, gure omenaldi txiki hau Ian eringo txaguna gaur hemen itxuk irratian, zelan ez,
Atmosphere da bakardadeaz, isiltasunaz, urruntxeaz eta abandonuaz jasateko beldurrez berba itzen dauen abesti sakona. Ahotsak beste pertsona bati alde ez egiteko eta isiltasun horretan ez desagertuteko eskatuten txo. Bai aldi berien, pentsalike banaketa ezin zizela banandu, ezin jauela saiestu banaketa hori. Curtisen heriotzaren ostien barriro kaleratu zan doluaren eta agurraren esanai hartu eban sale askorentzat. Musika geldo eta solemnigaz Joy Divisionen alde emozional eta auskorrena erakusten dozku abesti honek, Atmosphere. Gure omenaldi txiki hau akabateko aukeratu duten abestize. Set down with you care.